Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur ekainak 9 da hortzeguna, bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin Fermin Irigoyen Berriozargo kultur teknikariarekin egonen gara, ekainerako eta udarako prestatu duten egitarauaz solasean, eta ondotik Josu Jimenez Maia idazlearekin egonen gara, Zuihitxia idatzi duen liburuaren berri solasean. Baina hori baino lehen has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin efemerideak. 78. urtea zen, ekainak 9, Neronek, erromatar enperadoreak, bere buruaz beste egin zuen bere morroi Epafroditoren laguntzarekin, Erromako senatuak kargutik kendu ostean. 1815. urtean, Bienako kongresua amaitu zen eta Napoleonen porrotaren ondoren Europako mugak berrezarri zituen. Eta 1860. urteko ekainaren 9 Charles Dickens, britainiar idazlea, hil zen. 1976an, Espainian, alderdi politikoak onartzen zituen legea aprobatu zen. Gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur ekainaren 9 da osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroako gobernuak adierazpen instituzional bat onartu du Eliza Katolikoan abusuak salatu dituzten pertsonak aitortzeko. Egonkortasuna pandemiaren adierazleetan kasuen beherakada txiki batekin eta aurreko asteko erietxeratu berekin. Nafarroko gobernuak banku transferentzia bidez itzuriko ditu lehen alarma egoeraren ondorioz ordaindutako zigorrak. Landa garapenak 12 milioi euro inbertituko ditu Nafarroko ubidearen inguruko ustiategien azpiegituretan. Irujo kontseilariak beste turismo bat kanpaina eta bestelako aztarna dokumentala aurkeztu ditu gaur goizean Bertizko Jaure herrian. Arrotsapeko garai bateko oskoztaldeko plaza oinezkoentzat irekita dago. Etxerik gabeko pertsonentzako arreta zentroaren kudeaketak 2,7 milioi euroko kostu izango du 2024ko abendura arte. Hurrengo San Ferminetarako Gaztelu plazako ostalaritza guneak zozketatu dira. Miguel Arizkuren, Estebe Morotxo, Alexia Zilbeti eta Daniel Arzoz 15 eta 17 urte bitartekoak Bruselera joango dira Erasmus eta Coworksekin. Gobernuak 233.000 euroko diru laguntzak eman ditu Nafarroa ezagutu sareko elkarte eta entitanteentzako. Nafarroko gobernuak alor teknologiko digitaleko, ekonomia berdeko eta osasuneko proiektu berritzaile onenen iniziatesariak banatu ditu. Sendabibak Los Rapidos lau txirristeko osatutako ur-jolas parke berria ireki du hilaren 11an. Kondestablek Picassoren Gernika lanaren erreprodukzio bat hartuko du Belgikako txokolatez egina ekainaren 17 arte. Pirinotako bideak 300 tontor argituko ditu Pirinotan Euskal Herriaren eta Kataluniaren autodeterminazio eskubidea eskatzeko. Jaso ikastolak antolatutako ximur musikalak Espainiako Neurologia Elkartearen Alzheimer Sozial 2021 saria jaso du. Elizondoko abesbatzak gonbidatuta, Toledoko San Miguel de Nobes abesbatzak emanaldi bat eskainiko du Elizondoko elizan datorren larunbatean arratsaldeko 8etan. Eta guazen agendarekin. Gaur hortzegunean, Euskaraz kalean ekimena egonen da Antoniutin. Hiriko plazetan euskaraz jolasteko ekitaldia da. Bortzetan izanen da. Baitere Joseba Irazoki eta Lagunaken kontzertua, kantu eta hitza zikloaren baitan. Erraldoien txokoan izanen da 8etan. Eta sexualitatearen zirriketuak arakatuz tailerra Bortzetan Labagunean. 3 gau geruza poema liburuaren inguruko errezitaldia egonen da Katakraken, Amaia Lainon eta Xabi Estrubelen eskutik izanen da 7etan. Eta Zuihitxua liburuaren aurkezpena Karrikiri elkartean, Josu Jimenez Maia eta Tere Irastortzaren eskutik 7:30 Karrikiri elkartean. Hortziralean bihar,
ipuineroak eta Pontxaren jokoak ikuskizuna Jaione Urtasun ipuin kontalariarekin Iturramako Zibi-boxean arratsaldeko 6etan. Eta Volante baten historia dokumentala emango dute Launika Peñan 7:30, Iñaki Alforja eta Eneko Etxeberriaren eskutik izanen da. Baitere, Tatxersen kontzertua Arrotxapeako jaigunean 11:00 aurrera. Eta larun batean, 20 urte Euskara biltzen lelopean ospatuko dute Euskararen eguna Euskaldunon biltokian, Txantrean. 11:00 aurrentzako jolasak, musika bazkaria, kantu eta dantzaldia, Salvadorrekin, kontzertuak, azken hatxa eta arekan izanen dira. Eta trikidantzen kontzertua Arrotxapeako jaigunean 7:00 aurrera. Goazen gaurko egunkarien azalakin. Diario de Noticias lerroburu nagusian, gasolinaren prezioa 2,17 eurokoa da eta depositua betetzeak 108,8 euro balio du. Azaltzen denez, urtebetean kontsumitzaileak bataz beste ia 51 euro gehiago ordaindu ditu. 3 astetan 108,5 garestitu da. Diesel litroa 2 euroak gainditzear dago. Eta Europako batzordeak argia merketzeko Iberiar penintsulako salbuespena onartu du. Argazkian berriz, bonberoak jatetxe batean sua itzaltzen eta izenburuan burlatan sute suntsitzailea, suak bazar txinatar bat suntsitu du kalte pertsonalik eragin gabe. Beste albiste batzuetan, Nafarroan urtean 65 garun tumore gaizto inguru detektatzen dira. Baita ere, Guardia Zibilek salatu zuten Mikel Zabaltza atxilotu zutenean hil zela. Eta Sánchezi erkidegoen laguntza eskatu diote Next funtsak arintzeko. Diario de Navarran lerroburuan, gasaren topeak argiaren faktura 15% inguru murriztu lezake. Europako batzordeak argi berdea eman dio Espainia eta Portugalerako planari. Argazkian, denda batetik ateratzen da, izenburuan bazar kiskalia irakur daiteke. Eta beste albiste batzuetan, Nafarroan gora egin dute sexu transmisiozko gaixotasunek. Eta Algeriak Espainiarekin zuen adiskidetasun hitzarmena hautsi du Saharan egindako politika biraketagatik. Afrikako herrialdeak Pedro Sánchezek Marruekosen autonomia planaren defentsari emandako erantzuna da. Gara egunkarian lerroburu nagusian eta letrandietan, saguarduik fakultatiborik gabeko itxiturak eta kontsultategiak iragarri ditu. Isabel Díaz Ayusoren politika oso kritikatuak imitatzen, Osakidetzak zentroak itxiko ditu denboraldiz denboraldi, eta orain arte medikuek betetzen zituzten funtzioak hartzera behartuko ditu erizainak. Beste lerroburu batean, bilgune feministako kide zenbaiten hitzak, borroka, praktika eta alternatiba askatzaileak behar ditugu. Argazkian berriz, Josefina Lamberto eta izenburuan, Josefina Lamberto zendu da, ez soilik marabiasen aizpa, baizik eta haren ahotsa eta ondarea ere. Eta Pirinioetako 300 gailur argituko ditu gure eskuk uztailean. Berria egunkarian, Seaskako irakasleek desobedientzia eginen diote brebetari aurten. Irakasleek elkartasuna adierazi diete ikaslei, azterketak euskaraz egitea debekatuta dutelako. Guk ere ez ditugu zuzenduko beste ikasleen brebetak. Mobilizazioetan parte hartzeko eskatu dute. Argazkian gobernuko eta parlamentuko kideak legearen onarpena ospatzen atzo, atzean kupekoak kartelerekin protestan. Kohesio soziala babesteko legea izenburuan. Kataluniako auzitegi nagusiak murgiltze ereduaren aurka emandako epaiari aurre egiteko araua onartu du parlamentuko gehiengo zabalak. Eta beste albiste batzuetan, ia 200 ikertzaile elkartu dira antropologia feministaren kongresuan. Eta Europako Parlamentuak atzera bota du CO2 merkatuaren erreforma. Euskal Herria irratian bukatzeko berri nagusian, udalaren aurkako 8. ebazpena euskararen ordenantza ez betetzeagatik.
4 komunikaziotan Navarra Sumaren gobernuak eginiko hizkuntza erabilera aztertu dute epaileek. Eta beste berri batean, suak burlatako hipersol denda kiskali du. Eta azkenik, atzera pausorik ez aldarrikatu du Osasunak Mai Garderen muralaren aurka eginiko erasoaren aurrean. Taldeko kapitainak zenbat dugun egitear leloa erabili du pintaketa matxista eta faxistak salatzeko. Gaurko eta biharko eguraldia, eguerdirako hodeitza arindu eta arratsaldean giro eguzkitxoa nagusituko da. Goizean aldiz, zerua lainotuta egongo da, batez ere ipar partean, eta oraindik han-hemenka zirimiria egin dezake. Hala baina, eguerdirako hodeitza saretuz joango da eta arratsaldean zerua ia erabat garbi geldituko da. Haizea iparraldetik eta Ebro ibarrean ziertzoa ibiliko da. Temperatura gora egingo du eta maksimoak 20-25 gradu artekoak izango dira. Nafarroa hegoaldean baliteke zertxobait altuagoak. Eta bihar, temperaturak nabarmen egingo du gora eta barnealdean bero egingo du. Hego haizeak aire masa beroagoak bultzatuko du eta barnealdeko leku askotan 30 graduren bueltan geldituko dira maksimoak, batez ere hegoaldean. Kostaldean berriz, eguerdi partean brisa altxatuko da eta temperatura ez da hainbeste igoko. Giro eguzkitsua goi-hodei batzuekin. Eta gaurkoan ere Fermin Irigoienekin gaude, arratsaldeon Fermin. Arratsaldeon. Bera Berriozargo kultur teknikaria da eta hemen behin baino gehiagotan egon da. Gaurkoan ere guretzat hartu duzu asti pixka bat. Fermin, hasteko eginen dugu errepaso txiki bat nola joan diren, egin programatu izan dituzuen ekitaldi horiek, egon zinen azken aldian gauza andana bat zen dituzten programatuak. Zer moduzatera dira adibidez, egin zenuten osasun mentalaren inguruko ziklo aski interesgarri bat, ze emaitza, ze sentsazio horrekin? Nahiko ona, liburutegian egin zen egitaraua eta erakusketa zela eta bi hitzaldi. Eta askotan bada jorratzen ez den gaia, orduan bai balio izan zigula sikera plazaratzeko eta horren inguruan dauden kontuak. Bi hitzaldietan aldez aurretik jendeak hartu behar zuen lekua edo, eta 20 leku ez baitzen jende gehiago kabitzen, berehala bete zen, eta oso gustora. Pentsatzen dut perfila igual helduak izan zirela edo gaztetxoak ere animatu ziren? Batez ere, jende heldua eta alakoetan agian zer ikusia duena edo kezkasikera sortua hasia dena. Eta beraz, hitzaldi interesgarriak eta jendea pozik, segurazki. Bai antolatzaileak, baita hitzaldiak ematera etorri ziren hizlariak ere. Beraz, horitik egingo dugu, beraz, hori ongi atera zen. Bazenuten beste, ekintza bitxi bat izan zen liburutegian egon zela kontzertu bat, ez? Duela gutxi, konta iguzu? Bai, joan den astean hain zuzen ere, ostiralean, orain jorratzen ari diren gaia, bada zinemako banda sonorak, musika hain zuzen ere, eta zenbait jarduera, erakusketa baita ere antolatu dute, baina kontu bitxia liburutegi batean antolatzeko egin zen kontzertua. Eta bazen talde bat, zinematako banda sonorak jotzen dituena, eta hortxe egin zen liburutegian oso bitxia, oso ongi funtzionatu zuen kontzertu bat, eta gustora, taldearen aldetik eta baita joan zen jendearen aldetik. Irakurtzen zeudenak egongo ziren pixka eta saldatuak, ez? Aldez aurretik abisu pean ziren. Eta egin zuten banda sonoren inguruko kontzertu bat? Horixe. Egin behar izan zen hor lekua liburutegian bertan, ahalik eta leku garbien izateko eta, baina oso emaitza onarekin jendeak oso ongi egin zion erantzun horri.
Eta, bueno, programatua zenuten bertzea kaso ekitaldia handiena edo nagusiena zen Berriozarko eguna, programazio zabal batekin, egun guztikoa, zer moduz atera zen egun azkenean, Fermin? Primeran, halako kale ekintzetarako ikusten ari gara gogo ikaragarria dagoela populazioaren aldetik. Edo pandemia ez, pandemiaren ondotik ere Bi jendea... urte eman ditugu antolatu ahal izan gabe, eta gero eguraldiak lagundu zuela. Horrekin arrakasta iaia bermatua. Hor batez ere bada programazio bat non uztartzen diren herri mailan egiten diren jarduera asko, bai artisauen aldetik, bai zenbat kultur eragile, talde artistikoak eta bakoitzak egiten duen ekarpenarekin osatzen dugu programazioa. Orduan jende asko inplikatzen da eta horren inguruan gero nolabait inplikazioa eta jendearen parte hartzea bermatua dago. Orduan inoiz baina jentetsuago suertatu zaigu aurten, esandako bi elementuengatik. Eguraldi ona, baina batez ere pandemia gainditu ostean dagoen karrikako ekintzetarako gogo ikaragarria. Eta antolakuntza ona ere, Fermin? Bueno, bakoitzak gure partez jartzen dugu gurea, baina bai, oso gustora, oro har, bai goizean, kaldereteak ere antolatu ziren eta jentetza ikaragarria zegoen, horrek bermatzen du giro ona baita ere, arratsaldeko jarduera guztiak oso ongi burutu ziren eta bai, oso gustora. Gero gauean ere bazegoen aurten ez dakit modu bitxian edo diferentea, baino kontzertu batzuk ere gaztetxoendako, ez dakit zer moduz zer antzun izan zuten, beri sektore zailagoa da gazteena? Bai, alde batetik esan behar da, nahiz eta gure programazioan sartu, hemengo gazteek aurrera eraman duten programazioa dela, lehendabiziko aldiz, eta gauez, bada jende gaztea, egun guztiarekin aski ez duena, eta eskatzen zigun alakorik. Arrakasta txua, jende askok parte hartu zuelakotz, baina baita ere ikusten ari gara nerabean diren batzuk, oraindik ere portaeretan bada ze hobetu. Segurazki bizi osoan izan dako kontuak, baina baita ere esango nuke pandemiak eman duen tarte horretan, oraindik ere oso gazte edo oso aurre ziren batzuk, oraindik ez diotela truko hartu gaueko giroari eta arazoren bat edo liskarren bat izan zen. Baina, orokorrean behintzat ez, zapore egona... Hori bada kontrapuntua, baina oro har, esan dut oso ongi eta jendearen erantzunaren aldetik oso ongi baita ere gaueko digi hori. Zorionak, Fermin, antolatu zenuten horrengatik, Berriozarko guztiei ere, denen implikazioarekin egin zelako noski. Eta, horiek eginak, orain egin beharrak gehiago, zer dugu ekainerako, ze programazio pentsatu duzue? Batez ere, orain jada kaleko programazioarekin ari gara, eta ez soilik guk antolatzen duguna, baizik eta beste eragile batzuk aurrera ematen dutena. Besteak beste, hortxe dugu hurrengo astean, musika eskolak ikasturteari bukaera emateko antolatu dituen kontzertuak. Izango dira bi, astelehen 13 eta 14an, astelehen eta asteartean, musika ikasleen kontzertuak entzunaretoaren barruan, baina batez ere 15ean, asteazkenarekin, Euskal Herria plazan, aterpean, karpan, antolatu duten musika eskolaren eguna. Hori modu irekian eta ikasle eta talde guztiek parte hartzen dutela. Orduan, gonbitea batez ere ekitaldi ireki honetara joateko edo jendeari animatzeko horretara. Eta ze gauzak egonen dira hor, bertan, kontzertuak ikasleak eginak? Lehendabiziko bi egunetan, instrumento bakoitzaren aldetik ikasleek taldeka egingo dituzen kontzertuak, eta asteazkenean guztiek parte hartuko dutela, bai instrumento edo baita ere badira zenbait talde, fanfarrea dela edo biolinak eta beste instrumento batzuekin asotatuko taldea, Aribento izenekoa, guztiek parte hartuko dute, kontzertu emango dute modu irekian. Festa moduko ikasturte bukaera izango da. Ea lortzen dugun orduan ikasleen gurasoak bakarrik ez joatea, ez? Hori izaten delako tipiko biziketa. Ez, baina azken finean hor implikazio handia dago, ez dugu ahaztu behar
ia 200 ikasle daudela eskolan, gehienak aurrak baldin badira ere, helduak ere badirela, eta egun horretan guztiak hor bilduta jentetza izaten dela. Hortxe, Berriozarren ere badago musika, kontu gehiago antolatu dituzunak, Fermin? Bai, orain martxan ez da, bada proposamena, aurten nola jaiak azkenean ospatuko ditugun, kontu bat izaten da, horiek iragarri. Eta horretarako lehenbailen behar dugu irudi bat. Hori eskuratzeko kartel lehiaketa antolatu dugu, eta epe gutxi baldin badago ere, 10 arte, ostiral 10 arte, badago aukera proposamenak helarazteko edo bidaltzeko. Eta hortik abiatzen gara festekin, orain horren antolakuntzan ari gara, bai udalaren aldetik, bai herriko talde eta eragile guztiekin, azken finean gu saiatzen gara ekainaren bukaerarako programaia da osatzen eta fintzen, nahiz eta festak izango diren abuztuaren 31-tik irailaren 4. Orduan, lehendabiziko pausu bat bada kartela edo irudia, azken finean aurtengo festei nolabait irudia emango duen edo dion kartela aukeratzea eta oraindik ere aukera. Ezakit kartel hori egiteko irizpide batzuk edo badiren, hola zerbait erraten alduzu? Bai, tamaina aldetik, bai badugula, baita ere gomendagarria, nahiz eta teknika guztiak onartzen diren, formatu digitalean aurkeztea, horrek gero gauza guztietarako zabaltzeko erraztasunak ematen dizkigulakotz, baina oro har teknika guztiak onartzen ditugu. Beti ere formatua nola libreto edo A5-tekoa izaten den, eskatzen duguna, helduen mailan sikera bada A3ko tamainan aurkeztea. Hor badugu epaimahai bat, herriko zinegotzi eta beste eragile edo elkarteen ordezkariak osatzen dutena, eta horiek aukeratuko dute, bakoitzak bere iritzitik abiatuta kartela, eta horretan esatea guk noizbait saiatu bagara ere ez dugula herri bozketa egiten. Iruñean duela gutxi ikusi dugun bezala, horrek baditu bere arriskuak. Are gehiago herri txikiago batean. Pertsona batek lor dezake adesio asko, nahiz eta bere proposamena oso ona ez izan. Orduan nahiago izaten dugu, hori, modu irekian, gainera urtez urte aldatzen da epaimahaiaren osaketa eragile guztiak pasaraziz, eta bakoitzak gustoko duenarekin eta bozka gehienoa lortzen dituen proposamenak horrekin egiten dugu aurrera. Hortxen, kartelaren lehiaketa hori, saria, izan badira. Badira, uste nuen kartela, jaiak ospatze aski sari zela. Ospealdetik bada zerbait, zeren gero, egia esan, irudi hori mugitzen baita, baina ez, 600 euroko saria bada, lehendabiziko sari gisa, eta gero, bigarrenarendako, herri mailako lehenengoarendako 300 euro. Aur kategoria ere badugu, hortan bilatzen duguna bada parte hartzea harik eta handiena izatea, eta hor 150 euroko saria badago, baina kasu horretan material didaktikoan edo kirolezkoan ematen dugu, ez dirutan. Hortxen, kartel lehiaketa ere, bihar arte oraindik epea zabalik. Fermin, ekainean gelditzen zaigu zerbait gehiago, badituzu gauza gehiago antolatu? Bai, bada bat, nahiko garrantzitsua dena, azken 2 urte hauetan ere egin izan ez duguna, eta bada Donibaneko zuen inguruan akelarre bat antolatzen da, eta izaten da gainera herri ekimen bat, gaztegunetik antolatzen dutena, baina nolabait antzestu egiten da akelarre bat sorginekin, baina baita ere inkisizioa eta guzti. Orduan horrek azken urte hauetan izan du arrakasta, eta oso egokia eta proposa egun horretarako. Bertan ere implikatzen dira beste zenbat herri elkarte batzuk, dantzariak direla, zanpantzarra dela, eta nahiko jentetsua suertatzen zaigu, hori egiten dugu Osasun etxeko aparkalekuan, uzten dugu hori, kotxerik gabe, eta bertan antolatzen da kristoren sua, eta horien inguruan antzestu egiten da akelarri hori.
Horretaz aparte badago aukera baita ere, zu batzuk egiteko saltatzeko modukoak, eta baita ere jendeak bere afariak eta bere kontuak egiten dituela. Akelarrera mozorratua joan behar da, Fermin? Parte hartzeko bai, horretarako behar da nolabait pikin bat antolatu, gero bakotzak abertze papera beteko duen eta hori. Horretarako gaztegunean diren eragileekin harremanetan jarri eta bilatzen dena bada ahalik eta parte hartzea handien. Batez ere gazteak izaten dira hor parte hartzen dutenak, baina irekia kristo guziari eta bakotzak norbaitek nahi baldin badu bai sorgin moduan edo inkisitoren moduan aritu, badu aukera. Akelarrearen historia hau, Fermin, nola hasi zen? Arrazoi konkreturen batengatik edo? Bai, ikusi genuen nola lehengo formatuan non bakotzak bere sua eta bere afaria egiten zuela bukatu zitzaigunia edo oso lekurik gabe geratu ginelakoz. Berriozar, oain badago erabat urbanizatua eta lehen genuen eremu bakarra nahiko majua lakoetarako geratu zitzaikon jada baita ere, oain bada Euskal Herria plaza, hortan egiten ziren lehen suak. Eta zuen ematen lehen kuadria bakoitzak bere sua egiteko eta egiten zen moduan. Horrekin batera ikusi zen, ikuskizun moduko zerbait eskaintzea ere izan zuela bere eragina eta hori, eta proposatu zen gaztegunetik hain zuzen ere. Horiek ja berez inplikatzen dituzte gazte asko eta horrekin ekin zitzaion lehendabiziko urtean. Eta arrakasta ikusita urtez urte berritzera eta errepikatzera jo izan dugun kontua. Duela 9-10 urte hasi zela eta aurten ere horri ekingo diogu. Bertze behin, Akelarrea Berriozarren, ez dako bazulo batean, eremu urbanita batean, baina... Hori da, eta bat leku irekian, baina polita izaten da bai ikusteko, baina batez ere hor animoa da parte hartzaile izatea. Musika eta egonen da, pentsatzen dutenetik. Beti ere, eta baita ere medio teknikoak, soinu ekipoa, argi ekipoak, eta efektuak, orduan ikuskizuna. Apoak eta sugeak ere bai? Bai, falta zen bakarra, hori ertzean ez ditugu botatzen. Ados. Akelarrea beraz, eta horrekin itxiko dugu ekaina edo zerbait gehiago gelditzen da? Bai, gero badira elkarte eta batzuk baita ere ikasturteari bukaera ematen ari direla, eta horien artean aipatuko dut ludoteka, aurrendako dagoen zerbitzua, eta horiek bi jardueraz bukatuko dute ikasturtea. Horietariko bat izango da jaialdi bat plazan egingo dutena, 17an bertan, baina baita ere beste ekintza bat oso polita izaten dena eta deitzen dutena gau magikoa. Azken finean kontua da aurrek gaua ematea etxetik aparte. Orduan, sortzen dira istorio batzuk, dinamika batzuk, eta nahiko polita eta berezia izaten da parte hartzen duten aurrendako. Batez ere ludotekan egon diren guziei begira, baina modu irekian eskaintzen da. Orduan, baita ere bada oso ekintza polita, arrakasta duena, eta batez ere aurrendako gogoz hartzen dutena. Hortxean, gau magikoa eta udara iristen gara, eta udan ez dakit, Fermin, deskansoa edo badago zerbait gehiago? Jarduera aldetik, eskaintzen ditugun jarduera aldetik, bai. Zeren hemen Iruña ondoan gauden herria garenez gero, San Ferminek Kristoren eragina izaten dute, eta hortan ez dugu bestelako jarduerarik antolatzen. Ez San Ferminetan, ez hurrengo asteetan ere. Gure populazio asko oporretara joaten dela, onat eta harat, eta adibidez. Nafarroako herri askotara, baina baita ere beste leku askotara. Oporrak direla edo bakotzak bere sorterrira edo herrira itzultzen dela. Orduan, kasu horretan, bai, zerbitzu batzuk martxan daudela, gerilekuak direla eta hori, eta erabat beterik, baina eskaintza kulturalaren aldetik etenaldi bat egiten dugu abuztuaren azken 15 aldia arte.
hor ja festei begira, hasten gara pikin bat motorrak berotzen, eta festak baino lehen izaten dira zenbait proposamen. Guztiak karrikan egiten direnak, kontzertu aldetik, bertsolarien aldetik, baita zirko antzerkiaren aldetik. Horiek abuztuaren azken 2 asteetan, batez ere festa horretan. Beraz, hortxen, ekaina honetan badugu aurren musika eskolarena, karteleiak eta akelarrea, gau magikoa, gauza handana bat, ekaina modu kultural horretan izteko, udan paroia, eta gero abuztuan berriz ere. Fermin, hemen utziko dugu, eta uda hona pasatu eta ekaina modu honean bukatu. Baita zure ere, mila esker. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Uharteko udalak enkatearen bidez 7 garaje plaza saltzea aurre ikusten du desgaitasuna duten pertsonentzako trastelekuarekin, Uharteko Oiana kaleko 11. zenbakian. Eta Uharteko udalaren musika eskolan izen emateko epea zabalik dago, 2022-23 ikasturterako. Informazio guztia webgunean. Azkenik, Uharteko udalak ohartarazten du 2022ko hiri eta landa kontribuzioaren lehen 6 hilekoaren ordainketa epea 2022ko uztailaren 4an bukatzen dela. Oltzako zendean 2021-22 ikasturterako euskara ikasteko diru laguntzen eskaerak egiteko epea zabalik dago irailaren 30 arte. Eta 2022ko udako programazioa ere ikusgai dago. Igerilekuko sarrera abonuak, ikastaroak, kirol eta kultura jarduerak, dena Oltzako zendeako web orrian eskuragarri. Barainengo udalak berriki onartu du 2022-23 ikasturterako jantokiko diru laguntzak. Eskaera epea irekita dago eta ekainaren 16 arte egonen da eskuragarri. Arrotxapeako garai bateko Oskoz taldeko plaza oinezkoentzat irekita dago. Zuhaizti batekin eta desnibela gainditzen duen arrapala eta eskailera berriekin berrurbanizatu ondoren. 136.000 euro inbertitu dira duela 2 urte eraikina eraitsi ondoren espazio publiko berri bat berrurbanizatzeko. Eta Miguel Arizkunen, Steben Morotxo, Alexia Silbeti eta Daniel Arzoz, 15 eta 17 urte bitartekoak, Bruselara joango dira Erasmus Plus eta Cowork Kidsekin. Baita ere, etxerik gabeko pertsonentzako arreta zentroaren kudeaketak 2,7 milioi euroko kostua izango du 2024ko abendura arte. Bazterkeria larrian dauden pertsonentzako baliabide honen enpresa esleipendunak ostatua, janaria eta arreta espezializatua eskainiko ditu. Horrez gain, turismoko sektoreko elkarteentzako laguntzak deitu dira, sustapen eta dinamizazio jarduerak egiteko. Ekainaren 20an amaituko da 100.000 euroko deialdi baterako eskabideak aurkezteko epea. Eta azkenik, Kondestablek Picassoren Gernika lanaren erreprodukzio bat hartuko du, Belgikako txokolatez egina. Eta gaur arratsaldean Josu Jimenez Maiarekin gaude. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon, bai. Mil esker etortzeagatik. Ez da zeren. Josu Jimenez Maia idazlea, edabide handitzetan ere kolaboratzaile ohikoa, eta gaurkoan etorri zaigu bere liburu berriarekin, Zui Hitsua, ez dakit ongi esan dudan, baina halako zerbait izanen da, idazlumari jarraiki azpititulo horrekin, bai?
Eta, bueno, liburu hortan sartzeko nonbaitetik hasteko, has gaitezen izenburutik, zui hitsua, zer da izenburu hau, zergatik izenburu hau, Josu? Japonerezko hitza da, eta entxegua edo saiakera, esan nahi du hitz horrek. Eta azpititulu gisa jarri dut idazlumari jarraiki, zen zui hitsuak ere hori ere esan nahi du, zeren eta normalean hemen mendebaldean saiakera edo entxegu hitza entzun eta kontu latz, gogor, aspergarria datorkigu gogora. Isutsua, teknikoa. Horixe, eta zuihitsua ez da hori, da saiakera bat, baina arina eta nolabait idazlumak agindu du nondik zijoan, ez? Orduan, liburuan kamisi bai agertzen da haiku, agertzen da jaibun, eta beste bat gauza agertzen da. Erraten duzunean, idazlumari jarraiki nolabaiteko idazketa automatiko batez edo hitz egiten aldugu, pentsatu gabekoa. Hasi idazten eta idazlumak eramaten digun hausnarketetara, hori da agertuko dena, halako zerbait? Nik aldarrikatu nahi dudana da idazkera tradizionala nolabait. Nik uste dut azken urte hauetan, testu prozesadorei esker, ordenagailuei esker, hartu dugula ohitura txar bat. Eta da, ordenadorean ezartzen garela eta hasten gara idazten, zuzenean. Eta ordenadorea hain da argia, hain da garbia, iruditzen zaigu jarri dugula ongi dagoela, txukun dagoela. Eta benetan, zentzuari gehiago erreparatu beharko genioke, ez? Eta idazlumaz idazten duzunean, ez dago azkartasun hori. Eta idazlumaz idazten duzularik behar dut pentsatu ideiak nola antolatu, eta orduan nik aldarrikapen hori egin nahi dut. Alde batetik ohartarazi testu prozesadoreak dituen arrisku ez, eta beste aldetik aldarrikatu idazluma edo boligrafoz idazteak ze abantaiak dituen ideiak antolatzeko tenorean eta kohesioari eta koherentziari erreparatzeko unean, ze garrantzitsua den ideiak atontzeko idazlumaz edo boligrafoz idaztea, eta gero orduan pasatu beharko genuke ordenadorera. Nik uste hausnarketa interesgarria delaik pentsatzea testu prozesatzailek nola aldatu duten idazteko prozesua eta idazlei bera nola aldatu dien bere sorkuntza guzti hori, ez? Gero, nik izaten ditut zalantzak. Ez dakit ze puntotaraino ez alden erortzea romantizismo batean idazlumaren kontu horretan, hau da, pentsatzea modu artesanal horretan zerbait hobea, kalitatez hobea aterako dela, ez dakit ez, zalantza horrekin batzutan, eta ere pentsatzen dut, egia da idazten duzunean prozesadorearekin idazten duzu azkarrago, eta agian idazten baduzu azkarrago, zure buruko jarioa nolabait ere, fidelitate gehiagorekin jartzen duzula, hor testuan, nolabait ere improvisazio hori ez, zure buruko solasaldi hori plasmatzen dela modu zilegiago batean, ez? Agian, idazlumarekin, zuk erran bezala, astiroago egiten duzunez, batzutan igual galtzen zara zure buruko ideietan, ez dakit, Baliteke, baina nik hala ere uste dut testu prozesadoreak baduela arrisku bat. Eta hain zuzen ere, dena hain txukun eta berez doanez, gero azkeneko puntua jartzen duzularik, ematen duia testua bukatuta dagoela, eta ez da hala. Testua biribila izan dadin, behar duzu goitik bera eta behitik gora errepasatu, behar dituzu ideiak antolatu, ordena, antolatzaile diskursiboak ezarri, eta, azken finean, ez da, nik uste dut, idazteak idazlumaz edo boligrafoz laguntzen duela pentsamendua antolatzen. Eta orduan hori galtzen da hainazkar idazten dugunean testu prozesadore batean. Egia da, batzutan ez dugula astirik
bizigarelako bizigaren munduan, eta orduan, bakizu zer gertatzen den, normalean eskatzen dizut artikulu bat, edo eskatzen dizut itzulpen bat, atzoko, ez? Eta orduan, aizu, baina, garo, konstiente izan gaitezen, testu on bat idazteko, behar direla ideiak pentsatu, ideiak antolatu, gero txukundu, zuzendu, eta hori ez da egiten arrapaladan pantailaren aurrean. Ez behar dituzu gauzak lehenago idatzi. Eta nik liburu honekin praktikan erabili dut teknika hori, ez? Eta orduan, dena badut idatzita, idazlu bat zain zuzen ere, eta lehenago egin nuenean idatzi duena, lehenago idatzi nuen dena eskuz, eta gero pasatu nuen ordenadorera. Koderno zoragarria, por cierto. Bai, bueno, nik uste dut asko lagundu zidala, gero testua antolatzen. Eta gero ikusten duzunean ze diferentziak egon badaude diferentziak. Zer eta idazte mali bauzu zuzenean ordenadorean, ideiak etorri ala, gero benetan konturatzen zara ideiak igual errepikatzen direla, edo batzuk daudela garatu gabe, eta aldiz, egin duzunean lehenago kuaderno batean, hori pasatzerakoan saiesten duzu. Orduan, testua biribilagoa da, baldin eta lehenago idatzi baduzu horri batean. Karo, da hori ez, bertze pausa batekin lotua dagoen idazketa forma bat ez, hoixen, agian gainera bat hona ikusteko bertze kultura batzuekin, eta ez gaur egungo metodoekin, ez? Da, bueno, bertze hausnarketa, bertze tempo bat. Lotuta dago, bueno, Japoniatik nik uste dut badugula asko ikusteko eta asko ikasteko, besteak beste, bizi garen mundu ero eta zoro eta azkar honetan, behar dugula pausatu, egunerokoari bea gelditu, egon, euskal aditzak duen zentzurik ertxienean, ez? Eta badugula gauzak, beste modu batez begiratzeko beharra. Eta besteak beste, liburuan aipatzen da luze Soetsu Yanagi izeneko japoniar bat, oso gizon interesgarria, artisaua, filosofoa, idazlea, eta nik uste dut badugula olako erreferenteak gure ganatzeko beharra, eta interesgarria. Zuihitsu liburu honek, saiakera honek badu gai bat, erran daiteke gai bat duela, solasten zara gian zutaz gehiago, solasten zara erran duzun bezala Kamishibai, haikuez, nolabait ere teknika edo forma japoniarroiekiko sarrera bat da, liburu hau, ez dakit, gai bat du? Bai, liburu honek baditu, nik urte luzetan egin ditudan esperientzia batzuen berri emateko hainbat atal, bai Kamishibai teknika, bai haiku, haibun, eta gero bada arestean aipatu dudan Soetsu Yanagiren ekarpena, ez? Ez ezaguna hemen Mendebaldean, bere liburu bat ateratzen alemanez duela 3 urte, eta gaztelaniaz ere atera da beste bat iaz, baina inglesesko liburuetatik ateratako pasarteak jarri ditut nik, iruditzen zaidalako, bere filosofia, alegia, eguneroko gauzakien xarma behar dugula berreskuratu, eta hori Euskal Herrian nik uste dut oso interesgarria dela, ez? Eta badugula ere hor zerikasirik. Gauzen xarma, eguneroko gauzen xarma hori ateratzena oso elementu interesgarria iduritzen zait, zuk erraten duzuna, gaur egun bizigarelako olako jendarte ero batean non, ez dakit, joaten garen eberestera eta ez dugu ezagutzen gure etxe alboko muinoa, ez? Bizigara olako jendarte batean, ez? Eta galdetu nahi nizun, hau dena Japoniako kulturatik etortzen dela, eta pentsatzen dut Japoniako kultura, ez dakit, ez gara horretan gehiagik sartuko, baino nolabait ere kontraerranena dela, ez? Zeren alde batetik, etortzen zaigu pausaren, isiltasunaren, ez?
hausnarketaren irudi horiek, baina aldi berean Japoniar kultura da Tokio eta da eromenaren eta kontsumoarena, ez? Orduan, bueno, zer demonio, ez? Non dago Japoniar kultura hori? Hala da, 133 milioi dira, beraz, kontraesanez betetako gizartea da, ez? Eta bai, nik uste dut badugula gauza asko ikasteko guk ere baditzugu gure kontraesanak, ez? Ari gara aldarrikatzen gauzakien, eguneroko gauzakien, eguneroko objektuen xarma, eta gure baserriko ikuiluetan zeuden tresna zaharrak nola bota ditugun, hainbat eta hainbat herritan, ez? Eta hori total, zertarako zen, hori erabiltzen zen lehenago, eta hori zarrakamalda deitzen zen, baina, eta bota, ez? Eta izuzen ere, zenbat obiektu galdu diren, ez? Eta hori erabiltzen zen, hori tximenearen laratza, ez? Eta, tximenearen laratz batek zenbat istorio entzun dituen, ez? Gure aitonak, gure amonak, zutondoan, umitikiei kontatzen zizkielarik istorioak, laratza hor zegoen present, ez? Eta kea biltzen zuen bitartean ere istorio horiek hor gelditu ziren, ez? Kate begietan, ez? Eta laratzeak duela gutxi arte bota ditugu, ez ditugu preziatu, ez? Eta nik uste dut badugula, hor, Everestera joan gabe ere, nik ez dut esaten Everestian berez denik, eta Martin Zabaleta joan zen bezala iruditzen zaiz zoragarria dela, baina askotan gurean ere baditugu balioan jarri behar dien obiektuak eta gauzak, ez? Urrutirago joan gabe. Pixke lehenokoa helduz, ez? Nolabait ere egin duguna da testu prozesatzailearekin borrar, ez? Eta horrek ez du arrastorik uzten, ez? Eta idazlumarekin egiten dugunean hor bai gelditzen da, ez? Beti gure arrastoa lehen ere galdetu behar nizun gainera haien bueltatzea pixket lehenagokora, baina nik pentsatu batzutan, lehenagoko idazleak aztertzen direnean, ere aztertzen dire zer ez zuten jarri, ez? Hau da, beren idazketeko margenetan eta puntetan zer tatxatu zuten, zer baloratu zuten, ez? Karo, hori dena gaur egun desagertu da. Galdu da, hala da. Nik dudan mania da, idazten dudanean artikulu bat edo testu bat, gordetzen ditut zirriborro guztiak. Eta orduan horrek ematen dizu testu horrek egin duen garapenaren froga, nolabait, ez? Eta kontatzen dizu ere zein kontestutan idatzi den, bai? Eta kontatzen dizu zer jarri duzun eta zer ez duzun jarri. Testu orok, artikulu orok, historia orok, kontatzen du gehiago lerroen artean, lerroetan bakarrik baino. Eta orduan, askotan ikusten duzu, ez? Ikusten duzu testu bat, eta testu da bere garaiaren adierazgarri, bai? Eta berdin gertatzen da zirriborratu duzunarekin. Zu idazten ari zarenean idazlumarekin, ez? Hitz bat aukeratzen duzu, ezabatzen duzu, iruditzen zaizulako, hobe dela jartzea zesagududik, hobe da jartzea asmo txarrez, ezenez, aierkunde hitza oso gutxi erabiltzen delako, iparraldean bakarrik, eta orduan, idazten duzu aierkunde, baina esaten duzu ez, tatxatzen duzu, ez? Eta hori testu prozesadorean, zer horrek esan duzu bezala desagertzen da, eta hemen berriz, hemen gelditzen da, ez? Eta orduan gero berriro begiratzen duzunean, aukera esaten duzu, igual jarri behar nuen aierkunde, ez? Edo, igual ez? Baina, hor gelditzen da, ez? Testu prozesadorean ez bezala. Eta izuzen ere erraten genuen bezala, horrekin pixket simil bat eginez gure kulturan gertatu dena, Euskal Herrian egin duguna da, ez? Nolabaiteko borron bat urte gutxitan. Hemen, ez dakit, 80. hamarkada arte edo, genuen, ez dakit, erabat kultura baserritar hori landa eremukoa, ez? Urtetan metatutako kultura bat, eta egin duguna da, 20 urtetan, praktikamente, funfa, eta hori dena borratu, desagertu.
Bai, herri kolonizatu ororen patua da, zoritxarrez, ez? Beti aipatzen da, nola da hitz hori, ez datorkitu da iba, barkatu, joan zait. Esan nahi dudana da, aipatzen denean beti badagoela, olako, behar dugu, hori ikasi, zer egiten den munduan, ez? Baina munduan egiten dena azken finean beti izan da zerbait konkretua orokortu dena, ez? Eta orduan beti esaten digute, behar digu gure ikasi besteengandik, ez? Eta bai, dudarik gabe, ez? Baina askotan aipatzen da, hori, badagoela, olako kultura amerikanoa, ezartzeko gogoa, ez? Ez da torkit burura orain hitza. Olako zerbait, ez? Globalizazioa, hori begira. Hori zen ez torkidan hitza, barkatu entzule hori. Globalizazioaren ondoriorik okerrena da, jendea tratatzen dela umeak bagina bezala. Eta ahaztu egiten zaigu, globalizazio ororen atzean badagoela elementu globalizatzaile bat eta beste elementu globalizatua. Eta orduan azken finean, irensten ditugu, estatu batuetatik, etortzen zaizkigu modak, ohiturak, eta nolabait ontzat ematen ditugu, eta mesprezatzen dugu gurea. Gurea alboratzen dugu, gurea baztertzen dugu, zokokeria balitz bezala, baina ez gara konturatzen ari garela geure izaeraren galbidea irekitzen, ez? Zenbat altxor galdu diren, mesprezatu diren, ez? Baserrietan, herrietan, ez? Gero, badira, gero eta jende gehiago gauza horiek aintzat hartzen dituztenak, eta hor Japonian Soetsu Yanagik egin zuen lana, berak antolatu zuen eguneroko objektuen lehenbiziko museoa. Nik uste dut hor izan beharko genukela ere olako zerbait pentsatzeko, ez? Adibidez, Euskal Herrian ez dugu museorik. Euskal Herriko museoa non dago Museo Nazionala? Ez dago. Badaude, ez? Guggenheim monstru hori, ez? Azken fundazio amerikar bat, ez? Gero badago Baionan Euskal Herria museoa, baina frantsesa erean nagusi da. Nafarroako museoan sarreran badugu UPNek elebitasuna nola ulertzen duenaren adierazgarri, nola ulertzen duen elebitasuna, alegia jartzen du Museo de Navarra, eta Museo de Navarra. Izango da, munduan dagoen museo bakarra, non bi hizkuntzak dituen herrialde batean, bietan dago harrian zizelkatuta, Museo de Navarra, Museo de Navarra, ez? Eta inorez da hortaz konturatzen, ez? Igual, hasi beharko ginateke gauza egitaz pentsatzen, ere bai. Eta, nik uste dut badugula gauza asko ikasteko, ez? Ez modu ertsi batez, baina bai, hemengo tokian tokiko baldintzei begira, ez? Eta, nik uste dut hori, Soetsu Yanagiren figura eta ez da aski ezaguna, eta nik egin dut ahalegin bat, jendeari berak esaten zuena jartzeko gure hizkuntzan, ez? Eta gero hor egongo da artisauen, eta artisten, eta antropologoen, eta bestelako jendearen interesa pizten baldin badu, behon digula. Eta gehiago erranen dut, iduritzen zait, ahaztu ditugun eta desagerrarazte ditugun objektu horietako haunitz,
beharko ditugula etorkizunean noizbait. Bueno, hori hipotesi bat. Hala ere, pixkat, Josu, zu zirikatzeko asmoarekin, aipatuzu globalizazioa, eta egia da, globalizazio anglosaxoia izan dela gaur egun hegemonikoa, baino, hasten dire tendentzia batzuk asiar kulturetatik datozenak korearra, japoniarra, ere bai, akaso, zuk aspalditik baduzu mirespen hori, Japoniako kulturaren inguruan, ez dakit, ez alda gertatzen ari ere hor halako globalizazio bat, hor ere, ez dakit, erne egon beharko gara horrekin? Bai, kontua da, irakurtzen dugunean edo jasotzen ditugunean olakoak beti ere espiritu kritiko batekin, ez? Eta beste erranduan bezala, ideiak behar dira tokian tokiko baldintzen arabera egokitu, ez? Orduan, Kamishibai adibidez, ekartzen baldin baduzu Japoniatik, behar duzu hemengo baldintzetara egokitu. Guk Kamishibaiarekin konkretuki Euskal Herrian lantzeaz aparte, egin duguna izan da Kamishibaia eraman Saharara. Eta han Saharako baldintzetara egokitu. Zergatik? Saharako errefuxiatuen kanpamentuetan, argindarra ez zegoen garaian, orain lau errefuxiatutu kanpamentuetan badago, baina Aiunen oraindik ez dago argindarrik, eta orduan zer hobe Kamishibaia lantzea, baino ume sahararrak laketu daitezen eta gozatu dezaten euren hizkuntza. Gainera, Saharako errefuxiatu kanpamentuetan gaztelania bigarren hizkuntza dute, ikasten dute hango eskoletan. Baina guk, Kamishibaiak, gaztelaniaz kontatzen dizkiegu hangoei. Orduan hori da adibide bat, ez? Japoniako teknika bada, hona ekarri, hemen Euskal Herrian herri-zerri ibili gara, baina gero eraman dugu, ez? Gure ekarpen gisa Saharara, ez? Orduan, horregatik sartu dut berdin jaikuekin. Jaiku izeneko poesia ez lirikoa, naturari lotua, 5-6 silabatan ematen den artefaktu poetiko txikia, zergatik ezin da idatzi euskaraz? Zergatik ez? Egin dezagun ere gure bidea jaiku gintzan, bai? Eta egin dezagun 5-6 eta antola dezagun tailer bat poetikoa, eta hori da hemen egin duguna, 3 urtez Nafar Ateneoaren babespean. Da nik uste dut horren berri eman behar dela, ez? Zeren ez da bakarrik Japoniatik datorkigun kontu oro irenstea, baizikan interesatzen zaiguna egokitzea eta euskaraz ere egitea. Dela Kamishibai, dela jaiku, dela jaibun, edo, hori da, egin dudana, ez da saiakera teoriko bat, zuhitxu horretan egin dudanaren berri ematen da, eta bada modu bat, espero dut, proiektu berriak eta jendeak gauza berriak ateratzeko, ez? Hortxen, Josu Jimenez Maiaren saiakera hori, zuhitxua, kontu guztioketan, pixket sakontzen dena gehiago, ez? Zure ekarpena, hain zuzen gainera nahiko literalki, ez? Handik ekartzen, honat, gauza interesgarri horiek, ez? Kulturaren alor eder horiek ezagutu behar direlako. Gaur 7:30 Karrikirin ere irastortzarekin batera aurkeztuko duzu liburua. Isteko, Josu, bakarrik eskatu nahi dizut gauzatxo bat, nik jaikoen inguruan badut nahiko kuriositate, ea zer diren. Eta ikusi dut egin zenuela behin artikulu bat berrian, erraten zenuela jaikoak ez direla sentimenduak transmititzeko, baizik eta sentsazioak. Zer erran nahi zenuen? Bai, normalean poesia hitza entzuten dugulaik, beti etortzen zaigu amodioa eta sentitzen dudana, ez? Eta justo jaikua ez da poesia lirikoa. Jaikuan zuk sentitzen, sensazioak saiatzen zara transmititzen, ez? Azken finean oso artefaktu poetiko laburra da, eta han ez duzu denborarik metaforetarako edo parafrasi luzetarako, han zuk bizi duzun sensazio baten berri ematen duzu, eta saiatzen zara hori transmititzen. Beti ere naturarekin lotua, eta,
bada beste poesia mota bat euskaraz ere egin duguna. Ze, bueno, nien naiz bakarra holakoak idazten dituena, hemen Nafarroan badugu Bingen Amadoz, Juan Carlos López Mugartza, Carmen Balois, Rafa Blanco, badago hoiendia jaiku txikiak idazten dituena, euskaraz sortuak, eta pozgarria da oso. Hortxen jaikuak, Kamixibaiak, 1001 gai agertuko dira hemen, pixkat sakontzeko, haure jaiku txiki bat da, nola baitere ez, guzti honetan. Aukera hor, liburu horrekin, hemen txen utziko dugu, Josu, eta hoxen, nahi duenak izanen du zure hitzak eta zure pentsamenduak ezagutzeko aukera liburu honetan. Mil esker gurean egoteagatik. Mil esker zuri. Hauxen dena gaurko Zortzegune honetan magazinean, bihar ere hortzirala hemen izango gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.